Eseri lasai. Zer moduz, Garikoitz? Ongi. Ongi? Zuek bai, ezta? Bai. Etorri zara zure diska eta guzti, oraintxe bertan hitz egingo dugu zure diskaz, bai? Garikoitz Mendizabal txistulari zestoarra, Bilboko udal txistulari bandako zuzendaria, ere bai? Bai. Ez dira edonolako hitzak. Bueno, bai, nire ibilbidean Gasteizko udal txistulari banda zuzentzea egokitu zitzaidan, aspaldi, orain dela 25 urte, eta ez 2004tik Bilboko zuzentzen dut, eta hantxe egunerokotasunean nire taldekidekin posposi Bilbo musikan. Eta zer da zuretzat txistua, Garikoitz? Niretzako da bizitza, horrekin transmititzen dut, konturatzen naiz gero eta gehiago gainera, nire barneko sentimentuak, alaitasunak, tristura, nostalgiak, kezkak, horrekin kanporatzen ditutela eta saiatzen naiz hori besten gana helarazten eta transmisio horretan bizi naiz, konturatzen naiz, ezinbesteko bidai laguna aukatela tresna hau. Eta horretan lagundu dizu adibidez, metamorfosia egiterakoan, sortzerakoan, ez da? Hori da eskuetan daukazuna, Germán Ormazabal pianistarekin, edo piano jolarekin batera. Hori da, Mendizabal eta Ormazabal juntatu geha. Adiskide handiak era aspalditik eta, bueno, badauzka CD honek pare bat helburu behintzat, ez? Lehen bizikoa bilok daukagun adiskitasunaz gozatu eta musika egin. Hori printzipala da. Hori hasteko. Hori printzipala da. Eta zer izaten da, elkarrizketa bat, batak galdetu eta besteak erantzun egingo balio bezala? Hortik badago, baina, bueno, diska honek daukan aniztasuna handia da. Egileak batzuk kanpokoa dira, beste batzuk herrikoak, beste batzuk ganbara musikan kolokatu genezaken generoa da, beraz, elegantea, sobrioa, herri musika ere badago, danetik dago. Eta, bai, txistua eta pianoa, nik usten dut, aspaldi, hamarkada askotan ezagutu dute elkar, eta metamorfosia edo bilakaera hori askotan animaliekin lotzen dugun hori kultura musikan ere gertatzen da. Eta hau izan diteke adibide bat. Nola aldatu den jotzeko modua, idazteko modua eta bi instrumentok batekin. Aizu eta txistua edozin instrumentokin ongi fusionatzen da? Zan dut, edozin gitarra batekin bai, trompeta batekin bai ongi fusionatzen dira edo? Nik usten dut bidea eta lekua bilatu behar zaiola. Txistua badauzka bere ezaugarri batzuk, ez da, goiko tesituran oso personalitate handia dauka eta, bueno, sokakin adibidez, oso onden bastatzen du, pianoakin ebai, baina, bueno, beste zenbait momentutan zeure lekua bilatu behar zu, batzutan atzerago, bestatzutan. Probatu inbar. Adibidez, soprano batekin abesten, soprano batekin jo behar detenean, hor, oiarboroka bat gertatu daiteke, ez da, orduan lekua bilatu behar da. Hori musikan ohikoa da. Aipatu ditugu txistua eta pianoa, baina badago hirugarren instrumentu bat. Garikoitz, nik hemen daukadan eta aterako dut, askotan instrumentu ahaztua dena. Bai, eta ez dakit, bueno, garai batean danbolintenoa gineango, ez da, eta hon txistulari bihurtu gera. Danbolina. Beraz, lehen berak zeukan presentzia gehiago eta orain txistuak dauka? Ezinbestean, lehen eta aspaldi dantzarako erritmoak eta dantzarako ezinbestekoa zen txistua, baina danbolinak ematen ziren erritmoa eta danbolinteroa ginen. Bueno, txistuaren organologia aldatzen joan da neinean eta horren ondoren prestatzen da hainbat gauza egitera, txistuak bere nagusitasuna agertzen hasi da, baina danbolina derrigor behar dugu. Eta Garikoitz, txistulari, txistu jole onak dauden bezala, badaude danbolin jole onak? Badaude, batzuk izugarrizko abilezia daukate esku batekin, beste batzuk bi eskuekin egiten dituztenen pare jotzeko. Eta hori ikasi egiten da. Ez dela erraxa, esku batekin, Bai. Zer txisto jota esku batekin. Errebotearen kontrola batzuk badaude txistulari batzuk oso abilatienak bai. Eta zer gertatzen da, behar bada txistua ikusgarriagoa da, gaur egun musika ulertzen dugunari egokituta? Nik usten dut ulertu behar dugula zertarako. Adibidez, nire taldekide, Bilboko txistulari bandan daukat Xabin Bikandi. Eta Xabin Bikandik aikotarrak, aikoren mundu horretan dantza desarrollatzen dute eta dantzarako musika egiten dute eta haientzako danbolina izugarri printzipala da. Nik akaso goain aurkezten ari gira metamorfosia horretan,
bueno, pues, txistuak eta pianoak izan dezakete, nagusitasuna, baina, bueno, segun zertarako, ez da? Garikoitz, zu zer zara, txistu jole hobea edo danbolin jole hobea? Galdera ona, haizu. Inoiz galdetu zizuten? Biak ere esan dezakezu, Hori esan behar, esan biek onak. Ez, usten dut txistulari hobea naizela, danbolinakin defenditzen naiz, eta zorionez, Gasteizen, aritu nintzanean musiketxean perkusio ikasi nuen. Atabalarekin moldatzen naiz, modu amateur batean, eta danbolinerako eta perspektiba zabalago bat izateko txistulari bandan asko lagundu zian. Ez danbolintero batek pentsatuko luken bezala pentsatzen, baizik perkusio jole batek bezala. Baina jotzaile, usten dut txistulari hobeago naizela. Bi instrumentu batera jotzen dituzten musikariak ere asko etzarete, edo ez dira? Biak batera jotzen dituzten hau behintzat, ez da? Ez, asko. Hori ere bada, ikusgarria. Oso, bai. Eta ikusten da aspaldiko formula dela, 12. mendetik aurrera eta elizetako portikotan eta ikonografikoki leku askotan agertzen dira garai hartan jaunda jabe ziren, festetako danbolinteroak, ez? Jugular deitzen zianak orduan. Baina ez, asko ez daude. Garikoitz, Metamorfosia diska ekarri duzu, erakutsi zuzune baldin baduzu. Bai. Zuzenean ari zarete defendatzen zuen diska, ez da? Bai. Egon gera jotzen, grabatzerako gure rekorridua egina daukago, baina orain apirilean eta maiatzean bira bat antolatua dago eta 4-5 kontzertu behintzate badire, gehiagore etorriko dira, eta hortxe, gozatzen. Eta zer ikusiko du ikusleak? Printzipaleki ikusiko du ze potentzial interpretatibo daukan txistuak, gauza lasainetik, gauza virtuoso naino, bidean sentimentu asko eta ugari transmititzen, eta bi lagun elkar gozatzen. German da bilok elkarrekin gozatzen. Eta eman alditan hori usten dute gelditzen dela jendea, ez? Pixka bat harrituta batzuk, beste batzuk gozatzen, txistuak daukan ahalmena, eta, entzuten ari geran doinu goxo hau, silbotea da. Hau ez da txistua, silbotea da. Hori da, ulertzeko txistu handiago bat, ez da? Luzeago bat. Ez que gezurra ematen du iruzu lotxoko gauza batek horrelako soinu bateatzea. Bai. Kriston indarra daka. Hortxeago, magia, eta ez hori bakarrik gainera talde handiekin ere nahastu izan du, adibidez orkestra sinfonikoekin, ez? Proiektu bat baino gehiago egin dituzu, noraino iritsi daiteke txistua bideo horretan? Neri gustatzen zait Bilboko udal txistulari bandako egunerokotasunetik aparte esploratu eta ate berriak eta bide berriak frogatzea. Gustatzen zait. Eta konturatu nintzen 2011an txistu sinfonik egin genuenean, orkestra baten aurrean txistulari batek izugarrizko presentzia elegantea edera daukala eta horrek kanpora begira eta nazioarte horretan badaukala zer esana, ez da? Eta ala egin, zorionez, kanpoan jotzen egokitu zait, eta orain bigarren diska bat grabatu berri dugu, eta horretara da, pixka bat jendeari ezagutarazteko eta kanpoko jendeak ezagutu dezan txistuak ere, zirkuito horretan, orkestraren zirkuituan, egon daitekela, ez? Grabatu zenuten txistu sinfonik diskoa, Bratislavako Orkestra Sinfonikoarekin, 2012an, okerrez baldin bagaude, eta orain, Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin, ari zara grabatzen Gutizia, horrela izena du? Gutizia, bai. Polita da, zeratik azken finean, horrek niri adierazten dit zapore ona, elegantzia, delikatesena, eta orkestak hori dana badauka, eta txistua jartzen den erregistro honetan hori agertzen da. Modu ezin hobean, musikari desberdinen izugarrizko lanak grabatu ditugu, eskertu beharrean nago, Euskadiko Orkestrak bere egindulako proiektua eta udazken aldea ikusiko da kalean, baino erreferentzia izan daiteken diska izango da, zalantzarik gabe, grabazioak oso ondo joan dira, eta honek usten dut ahalbidetuko ditela kanpoan, amesten dudan zirkuito horretan aritzeko, aurkezpen gutun edo karta presentazio egoki bat izaten, eta ahaztu gabe, urrengo belaunaldiak izango din txistulariei, ate hori ere zabal-zabalik utzi eta goza dezatela orkestakin, ez? Bai, erakargarritasun bat, ez da? Zamanu, ze sentitzen duzu orkesta handi batean zu solista bezala hor, ez dakit presio pixkoteri izango da, ez? Orkesta bat, 50 person, zu aurrean, bakarrik.
Zorionez presio hori ondo daramat. Beti gozatu izan dut, eta jotzen ari naizenean jendean aurrean nire lana egiten, nire laguna badakite, sentitzen naiz, nola esatea, PM, munduko onena. Munduko onena. Bai, gero egia da, bukatzen detenean nire jarduna, off egiten dut, eta jazta, nire. Lurrera jaisten zara, ez da? Bai, eta izan inteke, eta naiz, normala, baina bai, gozatzen dut, presio hori ondo daramat. Meriendatzeko orduan gaude, eta guk hementxe dugu zuentzat dastatzeko gutizia. Bai. Eta aipatu duzun zirkuito horretan, beste lekuetan, beste aretoetan, beste musikariekin, atzerriko musikaritik musikarira, txistu ezagutzen dutenean, nola erreakzionatzen dut? Lehen Mikeleri komentatu diot. San Petersburgon, Beiruten, Hego Korean, aritu izan naizenean, gaur egun internetekin pentsa genezake, jendeak ezagutzen du, ez. Hain handia da mundua, jendeak askotan ez du ezagutzen. Eta inbeste instrumentu daude, gainera. Bai, orduan batipat eta oso polita da esperimentatzea. Orkestan jotzen duten flautinak, flautak, klarineteak, ikusita egur bat hiru zulokin ze mailan aritu daiteken gelditzen dira, xok egoeran askotan, ez da, eta hori oso polita da. Ze gaizera, enbaixadore kultural moduan zure herriko instrumento ezaugarrienetako bat aurkezten, baina bide batez, beraiei sortzen diezun sentsazio horiek oso polita da, hori ikustea egia esan. Ze haiek musikari profesionalak dira, eta jorin, balio erantzi badan ez dago. Gaur metamorfosia ekarri duzu? Bai. Noiz izango duzu gutizia, noiz izango dugu eskuartean? Udazkenean izango da, nik uste, udara ostean, bai. Mira, guzai egongo gara. Bai. Oso polita, entzun dugu eta arki. Udazkenean ere gauzak hobeto xeago egongo aldira. Espero, bai. Denontzat, ez? Espero, bai, ze gure kasuan ere, eta udal txistulari moduan ari naiz, kaleko kale animazioak eta kaleko jardun natural eta jendearekin gertu aritzeko hori dana moztu zaigu eta ensaiatzen dugu, geure distentziakin, kontzertuak ere bai, jende gutxiagoekin, baina hau ez da normalitatea. Iritsiko da. Iepa. Beira, 1986 eta 87. Bi ditugu. Bai, hoi zer da, 24 bat urte. Duela 24 urteko irudiak ikusiko ditugu, 2 urte hoietakoak. Zu orduan nuntzen biltzan, zertan zen biltzan? Gazteizko txistulari banda zuzentzen. Hori begintza, bai? 24 bat urte? 25 bat urte, garai hartan, ez? Gutxio, 23. Bai, oin, lehen da bizi, 86ko irudiak ikusiko ditugu, Euskadi Gaztea, garai hartan Euskadi Gaztea izeneko programa bat bazeon, eta bertan erreportaje bat egin zizuen, zuk Euskal Herriko txistulari txapelketa irabazi zenulako, bigarrenez, urte hortan, eta ikusiko zaitugu, gazte, zehazki, 22 urtekin. Prest zaude? Edade polita. Ai, motel. Bi. Mundua jateko. Bai, eman gero, play. Venga, Garikoitz, 22ekin, behira. Zestoako Garikoitz Mendizabal. Garikoitz Mendizabal bere eguneroko jardunean harrapatu dugu. Egunero betela honan ator, Gasteizko Udal Folklore Akademiara, txistuko klaseak ematen ditut azaldero, nuen ikusten ez duen bezala, eta guztua aurten bukatu dut goi mailako titulazioa ez da, txistuaren goi mailako titulazioa. Orduan, nahi eta nahez pixka bat behartuta zaude ez da, esamen egin behar dezu eta ikastera ez da, egunean hainbat ordu. Ez asko aldatu, Beste aldatu. Nola ez? Zuitu eta goiti biratuzkeo,
Goitik ez begiratu, baina iz asko aldatu, ez? Txistua da aldatu ez dena, txistua berdin-berdin dago. Txistua berdin. Aizu, 22 urte eta ja fundamentua, Bai. Klaseak Irakasle, 22 urtekin. Izen ikasten. Bai, plaza 21 urtekin ustetatean nula Gasteizen, eta bai, netzako amets bat lortzea bezala izan zen, ez? Txistutik bizitzeko, aukera, nire ametsa, hoxe izan. Eta nola da titulazio hori, zer ateratzen da, edo zer da atera behar dena? Goi mailako musika tresna guztia daukaten titulazioa, garai hartan, etzan ogingo titulazioa, esan LOX eta hori, 76ko plana. Pentsa. Baina bai. Esan da, 22 urtekin arrakasta, da garai hortarako ja sekulako txistularia bazinan, ze bestela urrungo urtean gertatu zena, esplikatzerik ez dago. Zu 87an txistua jo zenun, hola toki askotan jo zenun, baina bat berezi bat izan zen. Ez esan hori. Zenei jo zenion zu txistua? Bai. Epa. Oin dakitena jakingo ganu gehiago kobratuko nion. Bai. Da, nori? Emeritoari? Ez. Merito nik eukin nuan. Familiko bati. Zonare. Nori? Urdangarin, Urdangarin eskontzan izan zen, ez da? Hau itzen hauk, arrazoia, hau txoroitzen da bai? Eskontzan? Urdangarin eskontza zuiotzen, egia? Bartzelonan? Holanda guztia saldu ginean. Bai, Haupa, nola. Pantoja eta jondon. Holan bazen. Bueno, ikusiko ditugu, 87ko irudiak, 23 urte zenitun, eta Urdangarinei bere eskontzan txistua jo zenion, holan agertu zinean, baina baita ere bertatik bertaran. Oire ona, behira. Eta urrian, Bartzelona aldean izan zen. Zertan, morantxe asmatuko duzu. Bueno, Bartzelona aldean, ez altzuen dardarre egiten, behatzek ez altzuten dardarre egiten, edo... Ez, aurrezko normal bat zen, gaina inguruan behaile bakarrik zauden, eta aurrezko normal bat izan zen. Behaile bakarrik izan nahi eta begira, egun hartan gu ere begira geunden, eta... Inguru momentaten ez daten dut. Gero, bai, aldamenean zauden, alako, periodista mordo bat, baina bai. Inguruan bere bakarrik zauden, baina gero mundu osoak ikusi zuen, ez da? Presioik ez da, kaso egiten presioik ez da eramaten? Ez, kezka bakarra genukan. Ze kezka? Han fuente edo iturri bat zeon eta euli pila bat zeon, eta eurila zabiltzan hemen, eta hori Pilar Mirauk etzun aurre ikusi, hori Pilar Mirauk montatzen zuen telebiztarako emanaldi guztia, baina hori etzen kontemplatuta da nibili ginen eulilak eskibatzen. Beraz, esan nahi duzu, Urdangarinen ezkontza hartan euliak ibili zirela bueltaka. Bai. Zerbait bat zakiten eulik. Cuidao, horbaz bueltaka. Ze gauza. Bai, jarraituko dut. Venga, eta bukatzeko 87ko irudiak, 87 beste urte polita izan zan gariko ez, beste zehose ona intzen unzuk urte hartan. 87? Bai. Ez daukago goan? Zer? Ez dakizu? Xabierrek ere ondo ezagutzen duen programa bat da. Txiskola? Txiskola. Hau, lortu deu, kostatu zaigu, etxe gordeta, baina lortu deu, eta ikusiko zaitugu, 87an, txiskolara jun baizinean zu lehiakide bezala. Txistea kontatzen? Bai, txiste kontatzen da, dantzan eta kantatzen da, danetik. Horikia izgarriko. Oso artista pasa diren saio horretatik, 87a fuerte izan zen, Urdangarin eta gero txiskola, behira. Eta beraien izenak, Jose Mari, Jose Ramon eta Gariko dira. Aizu gizontxo, aizu. Esto, bakizu zeizean pustutzen hemen. Hau, ondartza publiko badata. Ontxo, ez da politia, Hame, muñeka entxable bat, hola pustu. Nola esan dezu, muñeka entxablea? Mekatxiz lamar. Guantxe kontuatu naiz, azkenengo hiru astian larrutan plaitako koltsoneta baten jardu naizela. Bueno, sin comentarios, esango du, beste garai batzuk zirela, eta punto. Eta esango du, Peter Ansorenak bultata, hoxe. Esperientzi polita. Beste txistulari bat, txistularien, txistukola izena beharko luke horrek, ez da? Txistkola edo. Ai, ama. Bueno. Etorri eta ikusi beharra Garikoitz. Azkeneko honekin akojonat. Oin ja bukatzeko, lehen esan du, zen motatako txistua joko zeniak egoen.
Nori? Oain, txistua guztua gatu zau, ez? Bai, nik duintasun guztia ja galdu ja. Abante. Hau ja. Jo garate, eskerrik asko benetan. Ezergatik. Atze irudiak eskerrik asko tira. Eta, haizu mezu politak ari gara jasotzen, zuretzat, bai, eta irakurri ingo izkizugu, 3, bai, asko jasotzen ari gara, hemen behian agertzen dira, baina guk 3 irakurriko izkizugu zuere pixkat, ja, lasaitu zaitezen. Bai, lehendabizikoak dio, aupa Garikoitz niretzako Euskal Herrian dagoen txistularirik onena zera bibazu eta biba txistua. Bigarrena, Garikoitz txistua jotzen entzutea gozamena da, zorionak txistuari eman diozun merezitako kategoriagatik. Hortxe. Eta 3. Txistua gure izaeraren parte izan da, bidai lagun izan dugu gure herrian, 1000 esker zure lanagatik Garikoitz. Bibazu. Bueno, eskertzen da, Bueno, eskertzen da, ezta? Ezu politak, benetan. Eskertzen da, bai, noski. Bai, horixe, jendeak maite zaituela, ezta? Seinale horiek gustora hartzen dira, keinu horiek. Bai, oso. Bai, lehen hasieran esan dizuet, nire lanaren helburua da transmititzea egiten detena, eta, bueno, mezu horiek baloratzen duten seinale da, eta, pozik, eskertuta.